Nekatari. Gaur, bizio, sagardo eta abar. A ber, etiketi hori jartzen da Instagramen, beraz. Bueno, ba, hemen nire ahotsa berriro urratu da tamalez, Bai, ja que atzo parranda ona bota duzun. Hori da, gaur zigor bikoitza. Venga. Ta bueno, ba hemen dekoguz, esan bezala bizioko hiru kidiek, Maore, Omar eta Julia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tenéis micrófonos pa hablar, eh? Eta gaurko elkarrizketie, ba, elebiduna ingo dugu, ze, bueno, Omar eta Julia, ba, bueno, badakugu bat, Caracasekoa eta bestie Buenos Airesekoa. Eta hori, galderak eta bai erantzunek, ba, ingo guz, bai gazteleraz eta bai Argentinako gazteleraz. Esan dut gazteleraz. Bai. Argentinako gazteleraz eta euskeraz be bai, bale? Hiru hizkuntzatan. Jo, buah, ratzaz gero, eh? Entonces, sin más dilación, empezamos con la primera pregunta, ¿viste? Bien. Ba, bueno, ba, batez be, gustok, hasi baino lehen, ba, zue buruek aurkezti gustoko jakun, batez be ez bakarrik zuen izena, baizik eta bizio proiektu barruen, zein dan zuen papela, eta hori. Decía que, nada, como presentación, pues nos gustaría, más allá de vuestros nombres, saber un poco de vosotros, de cuál es vuestro papel en Bizio, ¿viste? Y cómo repartir el laburo y esa cosa. Empiezo, ok. Vale. Bueno, soy Julia. Soy la responsable de comunicación de Vicio. Y que te cuento un poco de dónde vengo. Sí, o... sí, vale. sí. Lo que más quieras. Soy argentina, aunque llevo mucho tiempo viviendo en España, así que soy un poco más de España que de Argentina. Bueno, ahora en el Hórreo, ¿no? Ahora en España no, en el Hórreo. Ahora en País Vasco, sí, en el Hórreo. En el Hórreo, sí. Perdón, perdón. Fuera de la rama. Barkatu. Estudié comunicación audiovisual y he trabajado siempre en comunicación, pero relacionado con gastronomía. Entonces, bueno, ese es un poco mi rol en Vicio, comunicar la marca. Muy bien. Así resumido. Maravilloso. Gracias. Habla en plan malandro, eh. En plan malandro. Claro. Hola. Opa, soy Omar. A ver, Se te oye, se te oye. Es mi primera vez en radio y me pone un poco nervioso, pero todo bien. A ver, vine aquí al País Vasco, a San Sebastián, en el 2012. A Donosti, ¿no? A Donosti. Después del Hórreo, la mejor ciudad de Euskadi. Y el top 3 lo completaría Iurreta, ¿no? Iurreta porque estamos... Claro, claro. Nada, vine a San Sebastián a estudiar gastronomía en una universidad que hay allí, donde conocí a Maure, la tercera persona del equipo, y mi rol es un poco la parte de gestión quizás administrativa y organización del proyecto. El trabajo divertido, ¿no? Sí, mola un montón. Ir al banco, no sé qué. La contabilidad, contar pasta, gastar pasta, gastar pasta y hasta ahora gastar pasta. Y poco más. Bueno, ondo. Bueno, Maure, aukeratu mikrofonoa. Bai, epa, arratsalde on edo gabon ez dakit. Arratsaldeon, arratsaldeon. Bai, ez que ni ja lotara joteko gogoekin, no, orduan, ez dakit. Bueno, ni Maure naz, abaino gue, Maldizenekue, Errekalen kuadriakue, gure entrevistatzaile kuadriakue. Eta, bueno... Atzo elkarrekin egon ginen, bale? Bai, horregatik ahotzak antzekotasun apurra egie, igual. Gora San Blas. Gora. Eta ni ekoizpen sailen sartuten hau, edo horren inguruen egin lan, eta produktuek zelan diseinau, eta bueno, sagardoa egiterakuen, ba, gehiago eskuekin ibiltzi, ez da, ez kamarakin, ez zenbakizekin baizik eta, bueno, lanien eskuekin. Eta hori da apur bat nire lana, bueno, nire backgrounda da apur bat, nik sukaldaritza ikasi neban, gero sukaldien ostalaritzan egon naz, lanien, ba, azkenengo 4 urtietan, eta ondala pare bat urte Norvegiatik bueltau nintzen, eta ondala, ba, iseia pasadan maiatzien, hasi ginen honaz, ba, sagarren inguruen lanien, Eta ba, ontze sahardogile bihurtu naz, eta holan, resumido. Vale, oin justo aipatu duzu... Bai, bota, bota, Markel. Ez justo ontxe temporadan gauzela, bai, gainera, ez? Sagardo. Bai, justo ontxe txotxa izen zan, uste dut, ondala 2 aste holan. Horregatik ya saben, ba, horregatik ya saben. ba. Guk ez dugu, osea, guk ez dugu ez txotxik, ez kupelik, ez ezer ez, eh? Baina... Filosofia. Bai. Ba, oso ondo. Ba, oin justo aipatu dela Maurek maiatzen bueltan hasi zela proiektu ez. Eta, ba, bueno, hurrengo galdera izango da, ba, hori, alde batetik nola sortu zen proiektua, eta zeba aukeratu zenuen sagardu eta ez beste zozer. Ez dakit, kurioso inakun zelan, joder, ausartu zaien holako proposamen batekin. Pregunta, que a ver... El argentino, argentino. Argentino, viste, preguntaba, viste, cómo surgió el proyecto. ¿Cómo se les ocurrió hacer sagardo y no otra cosa, viste? Esta boludez que un argentino decir sagardo, ¿qué es eso? ¿Qué es La eso? sidra, ¿no? Sagardo. ¿Viste? ¿Quién responde? Igual, primero tú porque así... Vale, vale. No hace falta que respondáis todos todo, ¿eh? Ah, todos, no. No hace falta que respondáis. Vale, vale. Los tres. Puedes ir rotando al más fresco, el que se ve ahí, pa. Julio. ¿Por qué sidra y no otra cosa? Buena pregunta. Hay mucha manzana. Sí. Primero que es una tierra de manzana y de sidra, ¿no? Obviamente. Y después fue un poco la locura que se nos ocurrió en el momento. Y tercero, por justamente cambiar un poco esa sidra tradicional, o no cambiarla, sino hacer otra manera de, o sea, otra manera de hacer sidra, que no sea esa sidra ácida que hay que escanciar sí o sí, que está como muy limitada a la temporalidad, al choch o a, no sé, a festividades. Hacerla de una manera más fresca, más cercana a la juventud, que te apetezca comerla, o sea, beberla mientras estás comiendo, no sé. Hacer una sidra diferente en una tierra que es de sidra. O sea, ofrecer variedad, ¿no? Sí. Este aspecto. Bai, bai, bota, bota. Bai, hauze ideia, bueno, sin más, nik azkenengo lekuen egiten lan, Durangoko jatetxe baten, eta nik esaten nuen Jon bastante dala hortuari bat, Ibarra baserrikue, eta are izen otzien sagasti bat, eta bueno, ba, erlazio ona dekogu, eta orduntze zaoztan, ba, ia zer egin giun, zer egin ahal ginun hainbeste sagarrik, eta nik ez sagar hau esan otzen, osea, pentsau barik asko. Eta hortik hasi zen apur bat ideia dan, eta nik argi neukan lehenengo momentutik ez nabela sagardo tradizionala egin behar, ze bueno, azkenen, ba, Juliak esan daben moduen be bai, apur bat, kontsumo momentuek eta publikoai be bai beste modu baten, heltzeko, ba, nik uste dut bai produktuan, ez dakit, ikuspuntu berritzaile bat emon biakola, eta horregatik, sagardoa. Os hago un resumen. Dijo básicamente lo mismo que vos, pero... Pero le añadió lo de las manzanas, ¿no? De Jon Bas. Mencionó a Jon Bastante. Muy bien, muy bien. Yo Detallito pa' Jon Bas. creo que hay un detalle que cuando hablábamos no sé, Dale, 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 coge, coge. al principio, igual ya lo dijo Maure, pero es el tema de mantener viva la cultura de la sidra, que las nuevas generaciones están todo el día, como aquí en esta mesa, bebiendo birra. Latas. Y nunca hay una botella de sidra. En un menú del día te cobran más por beber una sidra en una tierra de sidra, donde si hay una característica que para mí define al pueblo vasco es el amor por su cultura, por su tierra y por sus raíces. Sin embargo, nadie bebe sidra, chicos. Juventud, espabilen a beber sidra. Entonces, la idea es, bueno, aportar de alguna manera un pequeño grano a retomar esa... No, que la sidra me pilla mal, claro, la sidra te pilla mal en San Blas con 12 botellas en el estómago. Lo mismo te pasaría con... Entonces, acercar la sidra de alguna manera, una vez más, y recuperar toda la parte, toda la tradición y todo esto a la actualidad y aportar ese pequeño... Un consumo más cotidiano, ¿no? Más cotidiano y menos de igual, la sidra cuesta 2 pavos, me la bebo y estoy hiperpedo al... Sino, bueno, disfrutarla, probarla, empezar a conocer las variedades de manzana mezclada con otras frutas y eso. Así que Garagardo, ponete las pilas. Que viene Sagardo por el carril izquierdo. Vale. Vale,. Oso ondo, nahiko erantzun potentie. Orduen, ez dakit... Ostia, hiru egon da, ostia, luze bilako hau, baina bueno, es lo que hay. Aipatu dau, Mahorek aipatu dau ja Jon bastante, eta bueno, galdera horrekin sartuko naz. Hori, aipatu duzunez, ba, Jon bastante eukin duzue, nik dakidanez, sagarra Bai. eskuratzeko eukin duzuen lehenengo iturri ze beri izen da. Eta, bueno, Jonetaz aparte, ze beste pertsona egon die zuetaz kanpo proiektu honen pilare garrantzitsu edo, ez dakit, garrantzizko papera egin daben, ze beste pertsona egon die Bizioz. Le decía Maure que, aparte de la labor de Jon como proveedor de manzanas, ¿qué otras personas han sido importantes en este proceso más allá de vosotros? Buah. A ver, rápido. Celaya, las tres hermanas dueñas de una sidrería Celaya, las tres hermanas dueñas de una sidrería en Hernani. Yo creo que las principales, o sea, nos han ayudado mucho muchas personas que ahora comentarán, pero para mí ellas por el seguimiento, por permitirnos elaborar este año en su espacio, por todo lo que nos han ayudado, creo yo que ellas. Luego Ivonne y Anita en Garay, que hacen cerveza artesana, hacen Garay kontserbak. Bai. Apai. Y yo creo que segundo y no sé, luego. Diría que nuestros padres en general, económicamente y emocionalmente. Paco, que es el padre de Maure, que, bueno, lo tengo que apuntar en mayúscula. Sí. Trabajó de sol a sol y siempre lo pienso que es como demostración del amor incondicional por un hijo. Y amigos, o sea, es que mucha gente en realidad, bueno, que sigamos ahora. Sí, a ver, creo que tampoco hay mucho más, pero sí, en general los más potentes son mi aita, que nos ayuda a hacer toda la obra. Bueno, ez dakit zergatik erderaz egiten ari. Ja, inertzia, ja. De repente, pum. Bai, eskerrak benetan nire aitai, ondalako obran jotake, gu baino askoz gehiago, gu apur bat laguntzen, baina Begire, egin, bai, bai. Azulejo jartzen da gero etorten zan da, horrek txarta hauz jarrite ez dakit zer. Ja, bueno, hola nik ez den. Eta gero, ba hori, Zelaiako sagardotegire eta Garai kontserbak basiko. Osea, ez dakit, lagundu oskue danetan, osea, gero be bai monteetarakuen, ez da, infrastruktura dana, bier diesela, ba, osasun saileko permisuek, impuestuek, ez dakit zer, da horretara be bai lagundu oskue pilo bat, ba, eta ba, inoz inongo ez dakit, arazo barik, edozein orduten, eta benetan eskertzeko da holako jentie gure bidien topeti, eta ez dala gaur egun uste dut ez dala normalena, eta eurek bari, osea, hauxe oso esaldi tipikoa da, baina ez zan posible izango, eta guztiz, osea, guztiz holan da. Oso ondo. Bueno, yo si queréis tengo en casa manzanos. Ah, bai. ¿Sí? Eso. Bueno saberlo, ¿eh? El año que viene. Bueno saberlo. Este Aprovechando año. ayer, pero Sí. igual podemos hacer un llamamiento para todos los caseros eta baserritarri eta familixei eta Zuhaitza kaletarrak edo, diesenei be bai, baina familixak baserri zen dekien nahi, frutarbolak eta dekozen jentiai, mesedez, guaz kontaktuen jarri, ez baduzuez frutak batzen eta guk batuko guz, gure bozue truki egingo guz ozetan, sagardagoaz edo diruaz edo dana dalakue, baina mesedez, bueno, esan nolan fruta eta ez usteltzeko, lurrin ez usteltzeko da guk erabiltzeko. Hori, arbolopin usteldu bari, behintzat aprobetxetako, ez, fruta hori, eta Ba, hango berba. Bueno, ni dakidanez, Negozio hecho. Maiatzetik buru belarri egon zarete honetan. Eta badakit nahiko lanpetuta eta estresatuta ibili zaila. Eta honetaz aparte badakit be bai beste proiektutan bazabiltzela be bai, edo beste zozertan. Orduen, decía Maure, bueno, y a los oyentes vascohablantes, que viste, desde mayo estáis bastante Habla ahora en venezolano. Imposible. Dale, inténtalo. Intenta, intenta. Es que ya pentseti da eta ya cortocircuito, es pensarlo y Vaya. Viste, hablaba con Maure que desde mayo tenéis mucho laburo con esto del sagardo y que estuvisteis bastante agobiados. Sí. Pero que aparte sé que andáis metidos en otras mil Boludeces y que no paráis de hacer cosas y nada, era simplemente saber qué otras cosas hacéis o qué otros proyectos tenéis. Y... Hacéis y tenéis, no, es muy argentino. Pero bueno. No, es verdad. Bueno, Oye, bastante hago, ¿eh? Vale. Tengo ahora dos carpetas abiertas. Sí. Vale. Yo me dedico, como decía, a la comunicación y la gastronomía, o sea que por un lado hago fotografía. Ahora acabo de empezar a hacer fotos para una tienda que hay en Bilbao que se llama La Manducateca. No sé si la conocerán. Sí. También escribo en El Comidista en El País y de vez en cuando escribo también en la sección de gastronomía de Televisión Española. Y bueno, y después van surgiendo cosas. Por ejemplo, hace poco le hice fotos a Bebés Café, donde trabaja Omar, ahora lo diré. Y lo que va surgiendo, o sea, siendo autónoma es un poco así, lo que voy pillando. Pero fotografía y redacción, básicamente. Lucha autónoma. ¿Eh? Lucha autónoma. Lucha autónoma. Lucha autónoma, te quiero. Te queremos, lucha autónoma. Yo trabajo en... Tengo un trabajo aparte, bueno, a jornada completa en Bebés Café, que es una tostadora de café de especialidad en Abadiño. Y bueno, ahí tengo un trabajo y ya está. Poco más. O sea, ese es mi trabajo por las mañanas y a partir de la tarde soy de Vicio. Y ya. Bueno, ni Bizion bakarrik egin lan, ez dekot beste lanik, así que... Bueno, baina zuk sortu zenuen, dakit, Instagramen zabaldu zenuen Basoka proiektua bai, bueno, hori aspaldi, baina ja nahiko hilde dau. Nahiko hilde dau. Bai. Ba, sin más, jena esan, ba, ez dakit, ekitaldi gastronomikoek eta holan, baina ya está. Sin más. Momentuz, Momentuz, muy stand by. zentratu, ez da? Bai. Oso ondo. Ba, bueno, lehen aipatu zuez, hasieran, ba, asmoa zenkiela, sagardo tipikotik at, variedadi eskaintzeko eta alde batetik ze variedade manejetan duzuen gaur egun, gustoko egun jakitxe, eta hori, ze eskaini ahal duzuen gaur egun marka moduen, Biziok. Orden, me preguntaba si, como hemos mencionado antes, que queríais que el sagardo fuese un producto más actual, más novedoso, con variedades, y la pregunta es ¿qué tipo de variedades manejáis ahora mismo, podéis ofrecer? Y si hay algo más aparte del sagardo en sí que tengáis a la venta o que podamos disfrutar los... Vale, vosotros si queréis hablar luego de lo que ofrecemos aparte de la sidra. Vale. Vale. Ya hablaré de la sidra. A ber, aldot esan zer dauen sarixen, nolan bai azaltzeko. Bueno, hori gero. Ah, esan. Ah, bai, esan, ja. Bai. Bai, esan biharreko da, Venga, bota, gure bota, lehiaketako zozketan gaur zozketako Holan, ja, zeuena dala. behin azaltzotela hauxe, ba, bueno. Bai, Ontxe bertan dekoguz, bost variedades berdin, sagordanak. Bi, ehuneko ehunien sagarra ekie, eta bestiek, beste fruta batzuekin nahastie. Bata da monovarietal bat, errexi sagarrakin, ez dala normala, Euskal Herrixen, sagardau, monovarietalak eikie. Bueno, monovarietala gure dau esan, variedade bakarreko sagardau dela. Eta gero beste bat dekou, bost variedade holan, sagarrekin, eta gero, oinarri horraz eitoguz beste hiru, batak, ehuneko hogeixen, okanak dekoz, beste bat, ehuneko hamabostien, mazustak, Busturi aldekuek, landa Urdaibaiko ekoizlienak. Hori, Zetak eta hori erratzen ez banaz, Paco jarri dotzezue izen horri, sagardo horri, ez? Horri Paco, Paco bai. deitu duzue. Bai, kolore gorrixe dekolako eta nire odolien doielako. Bai. Paco. Eta, hau okanana esan dut, eta gero beste bat, ehuneko hogeita bosta makatzekin, bai, ehuneko, bai, hori da, Errioxako makatzekin konferentzia. Oso ondo. Eta Eta honetaz gai, ekarri eskuzue gaur estudiora dastatzeko sagar freskagarria, ajiek kentzeko itzela, Bai, jo! Nik uste dut, bai, osotasuna eta bizitasuna. Ito, entzungo, eh? A ver, venga, dale. Zuzenien. Oh! ASMR. ASMR. Bai. Eta hori ba, zozketan sari zet die freskagarri bat, Zuku bat eta gero bi sagar dau, bat makatzakin eta bestie sagarrana bakarrik. Buah, maravilla. Itzel, ba beitu, hor dekogu zozketa potolu, ez? Hortxe dago, sarixe badakiz ja entzuleek Sí, zein izango da. entzuliek, adi gaur, ze zuzenien sorpresatxo bat erongo zenue. Ez bakarrik boleto doble, ez askotan sari emon eta, ah, boleto doble. Gaur sagardo sorta horrek, Gaur bai, bai ez da, buena, gaur adi egon. Bueno, eta harixe galdu barik. Ay, perdón, Julia, que te he cortado. Dale, dale, dale. Pero has hablado de los refrescos y los zumos, ¿no? Sí. Sí. No has dejado nada, tío. No, sí, pero se refería también igual si tenemos otras, Ah, vale, otros vale. tipos de actividades Vale, para ofrecer o lo que sea. Sí, o sea, hacemos comidas privadas o cenas privadas. Es decir, si, yo qué sé, es tu cumpleaños y te apetece Adiós. celebrarlo con tus amigos, pero no te apetece cocinar, pues aquí está Vicio para servirte. Con reserva previa, evidentemente. ¿Y se pueden pedir cervezas en esas comidas? De Garay. De Garay sí. Si es de Garay sí, si no, no. Y eso, básicamente, o sea... Ba, entzule, badakizu, eh? Ospakizunetarako onagi bazabizie, hemen daukazue kriston Ba, bueno, talde. nik beste iziz bat tengot. Ah, bai, bota, Eta bota. gustauko jatu proiektu, etorkizuneko proiektu moduen gustauko jakun bai kurtsuak egiten hastie. Ah, beitu. Ba, adibidez, freskagarri naturalen inguruen, ba etxien egiteko jentiak apur bat ikesteko artziuren inguruen eta bueno, eta sagarra jotzerakoen eta zuku ateratakoen, ba, bai gustauko jaku momenturen baten jentia etorri aixela bere baserriko sagarrak prensetan edo ikesten zelan egiten dan edo dan halakoa. Baina bueno, hori ondino urrun dekogu. Aipatu duzu justo beitu. Hurrengo alderik egin doztazu maure. Buruen eukin dut, etorkizuneko begire ze beste produktu edo ze beste ekintza edo funtzio daukozun buruen, eta ja aipatu duzu ikastaro egiteko asmo daukozule. Baina ez dakit beste zeo zer daukozun buruen. Decías, ha mencionado ahora que tenéis intención también de cara a futuro de ofrecer, ¿cómo se dicen? Ikastaros. Cursillos, cursillos. Ujú, sí. Y venía que la siguiente pregunta era sobre qué otros productos tenéis en mente de cara al futuro o qué otras funciones va a tener Vicio como proyecto. Vicio, Oh, perdón. Que responda Maure, que es el de la producción. Sí, por esto no. Sí, la idea también es que, bueno, es, joder, ideia, osea, ontxe gure bihotza esan daigun sagar daue da, eta sagarretik datozen, bueno, edari ezberdinek Konpota? zortzi eta ekoiztea. Ez, baina edari. Ah, edari ze bakarrik, vale, Konpota ez da daten, Konpota zukua. Ah, vale. Eta orduen edari mundutik junde, ba, gustatuko jakun be bai freskagarri zen munduen sartzia apur bat eta freskagarri naturalen inguruen lanketa eitie, eta apur bat ba, freskagarri komertzialak alde batera ixteko, ez? Azkenien freskagarri komertzialak die, ez dakit, ez da ezer aportetan. Eta Eso es, azukrie eta... Orduen ez dakit, gitxienez produktu naturalekin egin jakue eta A kilómetro zero. gertuko Ojo, eh. produktuekin eta hori garrantzitsua da, osea, guretzako produktue, osea, adibidez, sagardo hauetan erabilitako fruta danak eta sagarrak eta danak, gertukuek die, Zugaztietakuek, Busturialdekuek edo Nafarroakuek edo dana dalakuek. Eta horregatik baserri zen kontu, ezta? Ze, fruta asko dau, baina ez da hainbeste saltzen eta bueno, gatza da hemengo frutie lortzia. Baina bai, freskagarri zen kontua, hola en general. Jo, ba, oin gara, Helen garagardo aipatu dut, baina Coca-Cola, Kas, Fanta, argi ibili. Epa. Hemen datozela sagarrezko freskagarrizek. Hor dago gogor bat danentzako. Eta bueno, ba, bukatziar joteko, ba, aipatu dugu Iurretan zabizela, ez? Baina zehazki nun topatua zaituegu, fisikoki nahiz sarietan. Preguntaba si, dónde podemos encontraros para, o do, cómo podemos cómo poder ponernos en contacto con vosotros para disfrutar de vuestros servicios. Julia le gusta hablar. No quería que respondiese yo. Es que es A ver, comunicadora, no, claro, ya, total, le sale. aquí el venezolano en la oscuridad. No, a ver. Como el país, que no. Muy mal. A ver, de momento, No tenemos ningún punto de venta. Barkatu, barkatu. No, Venezuelako entzuliei barkatu, eh? Ok. Venezuelatik entzuten gaituzunei. Ah, pobre mi comunidad. A ver, la página web estará abierta en breve y el que no esté aquí en el Duranguesado, Iurreta o cercanía, creo que la web será una buena manera de comprar o de saber qué estamos haciendo. Y luego, poco a poco, empezar a poner el producto en tiendas locales, en el mercado, en, no sé, en comercios de cercanía que apuesten un poco. También es una sidra que es diferente en características organolépticas y en tipo de producto, y es diferente en características económicas. Entonces no, básicamente porque bueno, es un producto que cuesta mucho más por la materia prima que se utiliza, por todos los procesos. También tienen que ser y serán sitios que apuesten un poco por esa. No creo, y en nuestra filosofía no está, con el perdón de Eroski, estar en grandes superficies como, bueno, porque van en contra y sería un poco contraproducente a... Sí que llegas a más personas quizás, pero estás apoyando justo algo que no queremos de momento hacer. Ba, nik uste dut apunte bat ez duguleko azaldu. Ze sagardau mota ditugun bai, frutak dekoz, baina horretatik aparte bai desberdintasunek dauz. Bata nik uste dut puntu bisuala dala, ezta? Bestiekaz edo tradizionalekaz diferentzia asko dagoela, eta bueno, nik uste dut erakargarriago dala gure formatu txapie deko, botila transparentie da, likiduen, Kriston pisue deko. Kriston pisue deko, bai. Botila bai, Likiduen kolorie. eta kriston pisue deko. Eta likiduen koloria bai ikusten da, eta nik uste dut garrantzitsua dela be bai, ba, ez dakit, bai horrek ba, emote dotzelako, dari bakoitzak badeko kolore bat, orduen uste dut garrantzitsua dela. Eskuetan dekoz botellak, eh? Bai. Eta, joder, benetan be astun da Bai, botella, nik uste dut botilak pisatzen dabezela, uste dut 800 bat gramo dola. Ostra. Eta gero hori, ba, guk erabiltzegu txapa hemen kasuen, aparra dekolako, sagardo hauek berak. Orduen, ba, kortxo bat, urten egingo zan presiñoaz. Eta hori, beste gauzie da guk fermentau ditu gule bigarren fermentazioa botellan, eta sortu egiten da CO2 hori, eta barruen geratzen da. Ez dekolako nora jun, eta orduen likido barruen, sartzen da, aparra sortuz. Bai, eta hori horrek apur bat desberdintasunek. Eta ez da esain, garratza bestien moduen, eta zenbat zapori asko aldatu egiten da, logikamente, ba, ekartze osko apur bat, oihu gauzen produkture, baina ez da berdina. Ez da ohiko, ez. Beraz, orduen nire galdera erantzuteko, Iurretan badeko zuen planti, ez da? Ah, hori inork ez da esan. Ez. Que nadie ha dicho que tenemos el pabellón en Ah, sí, estamos en Iurreta ahí. Y tenemos un Instagram. Si Ah, quieres vale, Y saber dónde Orduan gaur estamos. egun fisikoki. ¿Cómo se llama el Instagram? @vicio.eus. Vale, eta Iurretan Harri Handiko pabelloen inguruen, ez? Hor hirian tabernan bueltan. Hiria eta trikoma esetzen den Trikomantzako. La padel kondoen bai, hor ja modan dauela. Bai, hori da. Ojo, eh. Vale, importante, para que vayan los pijos y nos compren las botellas, vale? Jaska, jaska! Ba, oso ondo. Ba, bueno, besterik gabe, azkeneko galderiaz jungo ga. Ez dakit, Bai, azkeneko, Ander, zuk azkeneko botako zu galderi orduko, ez dakit. Zuk botako zu. Atzo egun handi bat izen da askontzako, ez? Abañarrentzako sobre todo, San Blas. Bueno, Abañoko bat egon da, eta, bueno, para que entendáis todos, ayer fue un día grande, San Blas. Yo creo que para vosotros también fue un día especial, ¿no? Yo creo que tuvisteis ahí la aportación, podíais haber enseñado a la gente lo que estáis haciendo y creo que tuvo buena respuesta, ¿no? El público lo aceptó bien, ¿no? Sí, o sea, creo que no podemos estar más contentos. La reacción fue súper buena, a excepción de, no sé, un par de señores que a lo mejor la probaron y dijeron como, bueno, esto no es sidra, pero está rico. Pero no es lo mío, Sí. ¿eh? Pero en general, muy, muy, muy bien. O sea, si esto fue el primer contacto, estamos contentos y esperanzados con lo que va a venir. Bai, guretzako lehenengo azoka izen da, eta lehenengo salmenta zuzena, eta oso, oso, oso pozik gainera niretzako, batizeneko izen da, ba, San Blasetan egotia izen da, ba, lehenengo azokan, la hostia. Osea, eta gainera ze harrera hau izan gure edarixek, ba, asko pozten gaitu eta eskerrik asko pasau zineten danoi. Zergatik, zergatik. Eta lagunei asko, bai. Eta hori, baina jentie pozik. Eta hori. Bueno, ez dakit Anderrek beste galdera egingo dau. Ez, ba, bueno, kuriosiadi, ez? Zu handik ibili zinen ala? Bai, baina berandu. Ja, Ah, bai. feritxi batut egon zanien. Ai, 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 berandu. Osteko saltzara jo nintzen ni. Dauko zuk azkena? Bai, eta bueno, ja que hasi nazen, ba, hau badakizue, Aitor Pekatari dala, hemen Abadien ofizinen gauz. Estamos aquí en Aitor Pekatari, o sea, que se declaran los pecados, como quien dice. El confesionario. Estamos en el confesionario del cura. Esto ha sido la oficina del cura durante muchos años. Ahora estamos nosotros aquí. Y ya que estamos aquí, pues es el día, es el momento de que confeséis algún pecado vuestro. En directo. En directo, así, zasca, de golpe. ¿Por qué mi primera siempre? Para que todos sepan. Le estaba dando vueltas porque sabía que venía. Ah, lo sabías. Algo había. Algo había. Y creo que abrir una sidrería y que se llame Vicio, ¿no? Oh. Oh, ¿no? Qué osadía más grande, ¿no? Azken aldiko edo ze holan Bai, ezin Bardin da, bardin da. Pekatu Pekatu dan artien. Edo mundu, edo zure bizitzan gogoratzen zuzun potoloena edo azken aldiko bat. Nik uste dut azkenengo aldizen, ba, trap munduan sartu izena, izen leikela pekatu nahiko. Ez, Ojo, eh? Baina sartuten hau, así que, a Ojo, ver, hemen daukagu baina- sagardogile trapero. Sagartrap. Azkenekuen Cecilio G ikusten egon nintzen Madrilen, así que, bueno, Ah, beitu. pues, Dylan G kontzertu ikustera joan izena, pekatu moduen. Bien ikusten pecador, zu, ez? bien pecador. Bien pecador. Ostra, penitentzia Bien pecador, gogorra honentzako, eh. Yo creo que Venga, Omar, lúcete. pecado, no. Mira que soy bastante pecador, pero ahora mismo Te has quedado en blanco, justo. No, aparte que me quedo en blanco. A ver, lo único que hago es currar. Estoy en la mañana en Bebe, en la tarde en Vicio, no tengo tiempo, pero tengo como 2 meses soñando. Estoy empezando, no llevamos ni un año abierto y ya estoy visualizando mi jubilación, que es un caserío en Sarria, no currar. Entonces tengo 6 meses de empresa y ya estoy pensando en cómo jubilarme y no hacer una puta mierda. O sea, creo que es un pecado bastante... No, no he hecho nada, pero... Abstraerte en la vida, ¿no? Como decir, ya. Petarla, que me compre la empresa Coca-Cola, contrario a Que te pague la mis vida, ¿no? ideales, y mudarme a Sarria a ver, a pasar los días y ya. ¿Aceptarías una oferta de Coca-Cola? Si ahora mismo te llama señor Coca-Cola, Por 5 te dice, millones hola, soy señor por 5 Coca-Cola. millones de euros, Te doy 5 por millones de señor euros. Coca-Cola, quien quiera. O sea, por 5 millones. 5, 10, 15, 25. De ahí para arriba los que quieran. Claro, de ahí para abajo no. Con que el apellido sea millones, lo que tú quieras. O sea, pon el número que quieras, apellido millones. Y poco más. Bueno, ba... Ay, vale, zu bota zuia, ez? Ah, vale. Ba, eskerrik asko Bizioko kide dan hori hona etortziarren, plazer bat zeuek ezagutzie eta zeuek ekin duzuen lana guk gure entzulieri eta zabaltzie, eta beste barik, eskerrik asko be bai, ez? Sarixe guri emotiarren, gure hile honetako sarixe erungo dabenak, zeuen sagardo botellak erungo dabez. Bai. Galdetuko zegu, ia zelan egon dien zeuen produktuek, eta, bueno, ia ondo joten den asuntue, zozketa gehiago, zozketa ez, azoka gehiago etortzen jatzu esan, eta bilerretzi, ba, ekoizle handixen onduen ikusten zaitu hauen. Ja, bai, eskerrik asko zuei gonbidapenagatik eta bueno, eta espero dut, zuen proiektu hau, ba, jarraitzea denboran luzerako. Ia, guk gerra apur bat emongo hori seguru. Hori da. Estábamos diciendo que adiós y muchas gracias. Bueno, eta amaitzeko be bai. Ah, bai. Bueno. Dale, dale, dale. Vale, vale. Eta amaitzeko, bueno, oin abesti bat ipini biogu, eta oin Maitanen abesti ama. gorroto... Ni gorroto ni baditut. gorroto baditut sei Maitane session. Edition. Maitane edition toketan da. Bueno, eta esan segaitik, eta gero esan, A ver, niri abestia. orain- Argentinos. Me habéis pillado. Buah. Esangot, bueno, esangot bizetan. Bueno, Gure oso moduen, Maitane. Bai. Bai, gure oso moduen. Bai, urduri jarri barik, eh? Ene ba jango ikue, venga. Nahi bozu euskeraz, eh? Eh? Bai, a ber, esangot bizitan. Bueno, gure Nik elegi dut abesti bat. Berez, he elegido una canción, no sé muy bien por qué, pero es una canción que como que me da un poco de, como de tirria, se puede decir. Eso Un sería poco la palabra. Sí, no sé, Sí, hori da. mucho. Bai, hori izango zan nintze. Bai, ez da. Eta, bueno, oin entzungo dugu, baina Kamela taldie. Ay, Dios! Cuando zas pa'l amor! Cuando zas pa'l amor! Baina no Efectivamente. no sartu otzezun zuk Nik uste dut tirria. pixkat amak kontagiau dozte hori. Ze amari be emote dotzo orduen. Ama Bai. eukia ben kaset de Kamela? Amak No. gozatu ite ban, Kaseta. Kamela. Eta Kamelakin karaoke kanta besan, ez? Ez, eh? Bota. Eh? Ez da pixkat, ez dakit. Beti ikusi izen dota zenien telebistan da, buf, que pesaus, ez dakit. Toka jatzu telebistan ikustia ere? Bai, Bai, ez da. Ez dakit, ez dakit. Oin dauz Bai. La Voz edo holako baten. Bai. La Voz Kids Ostras. edo holako programa baten, bai. Bai. Idol Kids. Idol Kids, holako baten, Idol bai. Kids. Baina esan biot kontra esana dala pixkat, ze gero juergan hauenien edo. Topera, igual topera etxien be dantza entzute dut eta badakit abestia de pe a pa eta badakit be dantza egingo Bueno, venga, bai, ipiniko gu. Bai, aurrera. Eta joango gara aurrera, eh? Bai. Bale, ba, venga, Maitane.